Eta ze, gogorra? Bai. Ikusten duena gaitik, itxura... Mira. Eta guztitzen zara asko. Bai. Eta zenbat atera dituzu? Eldurrak joan direnean, nire mendien artean, eguzkia teloian atzekaldean da. Ateratzeko beldur da, beldur ezenikoa, aspaldian zestu ez duen obra honetan. Izpitzik-itzikiren bat agertuz doa gaurkoan, poztasun handi batek bezarkatzen nau. Zer moduz doa ikana? Baina egun gara bihazteko pentsatzen, baina... Hotzak ez du sinisten eta Laztandu nazaz orain ururdinen artean, orain lainorik ez da. Oporrak azteko modu ona da? Modu ikomerena, ez? Garraziriko zenena, gordina maigabea, negua joan data. Kaio berrien antzera, tauparen beharra. Zer moduz azkenengo guna? Divertigarria, zer egiten ari zarete? Ze taldekoa zarete? Eta puntu aldetik? Euskera? Bikain, Eta gero frogak? Erreditut eta laztandu nazaz orain ururdinen artean, orain lainorik ez da aurpegi biluziak, talarruak hotzean, garraziriko zenena, gordina maigabea, negua joan data. Soinu bakarra zure bularra aldean. Diskoari zara. Oso zaila da. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kale
Eusten nauen soka zara, aitotzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena, na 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 na, na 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 na. Zuretzat ilargian apurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko, irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Nire sua itzalidan, etzara gaueko izar bakarra, ez etzara. Na na na. Esan sentitzen dudana ez dela egia, une baten sinisteko ez garen guztia. Na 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 na. Canto cilindro, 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 canto cilindro.